Euskal Autonomia Erkidegoan, 6.100 familia unitateri aitortu zaie oraingoz etxebizitza eskubide subjetiboa 2015-eko etxebizitza legea onetsi zenetik. Etxebizitza eskubide subjetiboa aitortuta duten familiak zaurgarriak dira. Besteak beste, ekonomikoki oso mugatuta daudelako. Urtean, 9.000 eurotik behera kobratzen duten persona bakarrak dira, edo 12.000 eurotik behera kobratzen duten bi personetako familiak, edo 15.000 eurotik beherako hiru personetako familiak. Denok behar ditugu ziurtasunak, noski, baina akaso esan liteke egoera zaurgarrietan daudenek bereziki behar dituztela ziurtasunak. Adibidez, haien etxebizitzarekin lotutakoak. Zaurgarriak diren familiek kezka handiz jaso dezakete haien etxea usteko berria edo oharra. Koltxoi sozial eta ekonomiko handiagoa duten, dugun, familiek baino gertuago ikusten dutelako haiek kale gorria. Ezin da gertatu, familia horiek gutun bat jasotzea, 5 urtez haien etxe bizitza izan dena utzi behar dutela esaten duena. Akaso, beste kaso batzuk ere aztertu beharko lirateke, baina gutxienez, Jaurlaritzak etxe bizitza eskubide subjetiboa aitortu badie familia horiei, edo eskubide hori aitortua izateko egoeran baldin badaude, uste dugu, ez luketela ez da gutun hori jaso beharko. Hori bezain simplea da eskatzen duguna. Zuzkidura etxe bizitzetan 5 urteko epe gehienezkoa ez dadila aintzat hartu, etxe bizitza eskubide subjetiboa aitortuta duten familientzat, edo eskubide hori aitortua izateko egoeran daudenentzat. Eta ondorioz, familia zaurgarri horiek ez dezatela etxea usteko agindu dramatikoa jaso. Egia da ez dugula horrelako kaleratzeen berri. Ez dugu entzun etxe bizitza eskubide subjetiboa aitortuta inor kaleratua izan denik zuzkidura etxe bizitza batetik zorionez. Baina bai, egon direla mehatxuak edo suabeago esan da jakinarazpen ofizialak. Bai izan dugula horrelako gutun bidezko komunikazio desatxe ginen berri, 5 urteko gehieneko epea beteta, zuzkidura etxe bizitzatik ospa egiteko Jaurlaritzaren jakinarazpenak heldu zaizkie batzuei, eta hoietako batzuk bazuten etxe bizitza eskubide subjetiboa aitortuta, eta beste batzuk aitortua izateko egoeran zeuden. Egia da ez direla kalera joan, baina jakinarazpena jaso dute. Esaterako, Hernaniko Sagastialde auzoko zuzkidura etxe bizitzetan hori gertatu zen, 2020ko irailean urrian zabaldu zen moduan. Alokabidek 14 familiari jakinarazi zien 5 urteko epe maksimoa beteta zutela eta etxea utzi behar zutela. Eta Jaurlaritzak erdiari 7 familiari jakinarazpena baino lehenago ala justo ondoren aitortu zien etxe bizitza eskubide subjetiboa. Beraz, gure ustez, eta hori da hemen proposatzen ari garena, kasu hoiei ez litzaieke aplikatu beharko 5 urteko epe maksimoa, eta ez litzaieke ez da alojamendua usteko jakinarazpena bidali beharko. Etxe bizitza sailak alokairu sozialeko etxe bizitza bat eskaini arte. Proposamen hori egungo araudiarekin noski ez litzateke legalki bideragarria, eta hain zuzen ere horregatik proposatu dugu, baita ere, zuzkidura etxe bizitzak arautzeko dekretu berri bat. Besteak beste, salbuespen hori ezartzeko. Zuzkidura etxe bizitzetan bizi diren eta etxe bizitza eskubide subjetiboa aitortuta duten personei, eta baita eskubide hori aitortuta izateko egoran daudenei, 5 urteko epe gehienezko hori ez dakiela zenbatu, Jaurlaritzak alokairu sozialeko etxe bizitza bat eskaini arte. Antzeko arazoak gertatu dira Donostiako Intxaurrondoko zuzkidura etxe bizitza batzuetan. Eta sentsazioa dugu, etorkizunean arazo gehiago sortzen joango direla zuzkidura etxe bizitzekin. Zergatik diogu hori? Asko egiten ari direlako azken bolada honetan, eta gero eta gehiago erabiltzen ari direlako zuzkidura etxe bizitzak hasiera batean pentsatuta etzeuden egoera batzu konpontzeko. EAEn oraintxe bertan, 600 zuzkidura etxe bizitza daude, eta beste 1.000 eraikuntza fasean. Alegia, hilabete gutxi batzu barru,
1600 zuzkidura etxe bizitza baino gehiago egongo dira prest. Kontuan izanda, autonomia erkidego osoan alokairu sozialeko 15.000 etxe kudeatzen dituela jaurlaritzak gaur egun, batuz sailarenak, alokabiderenak, bizigun eta asa programakoak eta zenbait udalek lagatakoak, ba, 1600 zuzkidura etxe bizitza horiek dira alokairu eskaintza publiko horren 10%. Alde batera utzita udal sozietateek kudeatzen dituztenak, beraz, kopuru oso esanguratsua da. Eta Sagastialden edo Intxaurrondon jasotako arazoak ugarituz joan daitezke. Eta beste arazo berri batzuk ere agertuko dira ziurrenik. Zeren, hasiera batean, zuzkidura etxe bizitzak bereziki gazteentzat pentsatuta zeuden. Baina azken urteotan, abanikoa, ba, desente zabaldu da. Eta kasuren batean akaso gehiegi. Eta zuzkidura etxe bizitzen tipologiak ere ez du balio familia mota guztientzat. Zeren eta gogorazi behar da, zuzkidura etxe bizitzak ez direla etxe bizitzak, baizik eta zuzkidurak. Alegia, ekipamendu publikoak dira. Ekipamendu mota berezi batzuk, behin-beineko eta alokairuko alojamendua emateko sortu zirenak duela 15 urte. Hasiera batean, esan bezala, batez ere gazteentzat sortu ziren. Gazte esaten dugunean, 36 urte beherako ez ari gara, gutxienez hor ezarri da topea, bueno, Jaurlaritzak hor ezarri du topea, ezta. Ideia zen, zerbait egonkorrago aurkitu bitartean, emantzipatu ahal izateko, ba, zubi moduan funtzionatzea zuzkidura etxe bizitzek. Horregatik, eredu arkitektonikoa, ia-ia ikasle egoitza batena da. Apartamentu txikiak, 25 eta 60 metro karratu erabilgarri bitartekoak, sukalde egongela irekia daukatenak, komuna eta logela bakarra. Eta kasu batzuetan, kasu gutxi batzuetan, bi logela. Ura eta gaza alokairuaren kuotan sartzen da, eta normalean kuota hori izaten da hilean, ba, 200-300 euro bitartekoa, beti ere familiaren ingresoen araberakoa, ezta? Argi dago beraz, behin-behineko soluzio bat emateko direla, alokairu sozialeko etxe bat, edo beste zerbait, lortu bitartean. Eta asko zabaltzen ari denez haien eraikuntza eta haien erabilera, ba, uste dugu une egokia dela, dekretu berri bat egiteko, haien inguruko hainbat kontu argi usteko. Etorkizun gertuari begira. Zuzkidura etxe bizitzen egoera urbanistikoa, EH Bilduren ustez ez diote ekipamendu publikoak izateari utzi behar, erabilera eta erabiltzaileak ere argitu behar dira, kupoak aldatu behar ote diren, ala ez, eta abar. Dekretu berri horrek, noski, lehen proposatu den salbuespena ere barne hartuko luke. Etxe bizitza eskubide subjetiboa aitortuta daukaten familiek, edo eskubide hori aitortua izateko egoeran daudenek, ez izatea kaleratuak, 5 urteko epea agortzerakoan, alokairu sozialeko etxe bizitza bat bermatuta eduki arte. Eta dekretu berria ere, etorriko litzateke gutxienez 5 araudi ezberdinetan zehar sakabanatuta dagoen normatiba, ba, nolabait bategitera, ordenatzera eta argitzera. 5 arau horiek zeintzuk dira, ba, hasteko, zuzkidura etxe bizitzak sortu zituen araudia legoke, alegia 2006ko lurzoruaren legea, ondoren gehiago garatu ziren juridikoki 2008ko babes publikoko etxe bizitzen dekretuan, eta bertan espresuki arautu ziren haien ezaugarriak, adibidez, ba, bertan 5 urtez egoteko tope maksimo hori aipatu duguna, urbanistikoki ere garatu ziren 2012ko hirigintza estandarren dekretuan, oraintxe bertan Jaurlaritza aldatzen edo berritzen ari dena, 2015ko etxe bizitza legeak berriz ere, ba, ikutu zituen, 23 eta 24 artikuluetan, eta ondoren, ba, 2019ko 210 dekretuak ere, zuzkidura etxe bizitzak eskaintzeko orduan erabili beharreko kupoak zehaztu zituen. Beraz, 5 araudi horiek ere, nolabait bategitera etor liteke dekretu berri hori. Uste dugu ondo legokela araudi horiek dekretu berri batean bategitea esan bezala, beti ere zuzkidura etxe bizitzen ekipamendu publiko izaera kolokan jarri gabe. Eta hori da gure proposamena. Familia zaurgarrienen kasuan salbuespen bat egitea,
suskidura etxebizitzetan egon ahal izateko epe maximoari begira, eta salbuespen hori arautzeko eta beste zenbait kontu bat egiteko eta argitzeko dekretu berri bat. Proposamen sumea nahi bada, baina gure ustez eraikitzailea eta suskidura etxebizitzetan bizi diren pertsonengan pentsatua.